Neskatxak, maite zaituztet, amabost urteko neska, aur zegailok, gazi gezok. Zuen begi aintziretan, ezin bertzez gainbeteak, ontzen naiz, itotzen naiz. Neskatxak, zuek zarete ez tigozo, esne, gari, ene gozete handian. Basabiltzan aizpa gazte bidantzan, zein ere mutan antz dut. Haien beso luze-luzeek niri erezi zioztaten ziraun poema samin bat. Urezpondan biak zeuden, elkarri lastanka, maitez, bular zuriak ikara. Iztar guriak iezi, sortu orduko urtzen zan ene gogorapen oro. Han, palmadoi orlegian, gogoan erabiltzanak ezin erranak dirade. Han, palmadoi berde hartan, erori ziran eskatsak elkarren besoetara. Non zan hori, zer egun zan, ala dena gau amets bat izan ote da bakarrik. Herri minez, ezin minez, erdiratzen zait bihotza, arrats luzetik goizera, logabean. Bueno, poema honetaz, bueno, argi dago ba hori, Miranderena dela, ez, bere estiloa da. Bere hori, idazki guztia bezala, ez, ba gaia ere antzekoa da, ikusten da hori beti neskatxak dituela gogoan, hori neska gazteak, 15 urte ingurukoak, eta ez ja helduagoak. Eta gero pixka bat, nahasia da baita ere, ez da, kontatzen du historio bat, hori nola ikusten dituen bi neska, ba, ari dira, ba, hori elkar maitatzen edo, eta bera hor dago, bueno, ez dakigu, ez da horri gelditzen hori. Ametsa den edo... Nahiko nahasia da. Bai, zen, esaten du Elizak era noiz, ezer, osea, ematen du... Bai, pixka bat desio bat edo izango balitz ez zara, edo desio bat edo behintzat bere amets bat edo... Bai, ematen du hori, berari gustatzen zaio zerbait dela eta bere irudipena dela dena, ez da? Eta ikusten da hori gustatzen zaiola, ba hori, ikustea pixka bat, nire etzai gustatzen pixka bat ematen duelako neskagazen intimitatea edo hausten duela, ez da? Bera dago hor... Bizkat sartzen... Bai, erdian ongo balitz bezala, ez da? Beste bia da, ematen du batera edo badaudela, bi neska edo, eta bera bizka bat guztia ikusten ikusiko balu bezala, ez? Horren gainetik, eta... Hori da, nire... Eta nahiko sentsazioa atsegin, ez da? Bai, bizka bat sartzen da haien jokuan edo... Ez da, bizka bat erdian... Niri, hori, eta ikustatzen zen, hori, ematen du agien ere muan sartzen ari dela, eta bainera bizka bat... Ematen du, ba hori, besta dira gazteak, eta hori indikan... Bera aldiz da, ja, zarragoa, eta ematen du, ez dakit, bera... Besteek, bai, impotentzia izango balute bezala, ez da, bere aurrean. Bai, inusenteagoak izango balute bezala, eta bere pixka bat nahi duen egin dezakela haiekin, edo bai, gazteagoak izatean, bai, pixka bat kontrola ditzakela. Regatik, niri alde horretatik ez zait asko gustatzen, ematen du pixka bat sentsazio txarra. Eta gero gainera ikusten da hori, ematen duela, hori benetan berak pentsatzen duen zerbait dela, hasten da ez da argi gelitzen, baina ematen du egiazke ez duela hori ikusi, ez da hori ez da, da bineska horien egiazki gertatu den zerbait. Berak pentsatzen duela eta gero bukaeran gainera pesimismoz beteri dago, esaten du logabean egoten dela, ez duela horrean sufritzen du, orduan badirudi bere baitatik ateratzen den ba, pentsamendu bat edo dela eta gainera horrek ere sufrimendu bat hartzen diola. Ez da, ja, nola esaten du gauzak nahiko zintzil ikusten ditu, esaten duenean antzi egin dituela zein ere mutan edo galdetzen du ja, non zan hori, zer egun zan, eta... Hori, gero bukaeran ere ametsaren esaten du, ala dena gau amets bat izan ote da bakarrik. Hor gelditzen da pixka bat airean, ez? Bai, baina batean du, galdera horrek esaten duela azken finean ez zela benetan gertatu, ez da? Datu horiek ez baldin baditu horretzen.